Bueno, egia esan niri hau guztia hartu, ez da purtsuet de imprevisto esaten da moduan, ez da? Zeni, bueno, batez be hau dalako aurreko, bueno, entrenatzailea eta bere talde teknikoaren gauza eta talde horren gauza. Ni haiegenaz abuztuan eta honekin aurkitu naiz. Posik, oso posik, oso erronka polita da. Futbolean murgilta ozen guztiak ikusten dugu kriston aukera. Eta, bueno, hor gabiltza. Kasu handirik ez diogu egin, ze liga hasi dugu. Eta horretan, bueno, apurtxoen mintzatu gara horretan, eta horretaz kezkatu gara. Eta, bueno, orain gauz, apurtxoet orain bai honen zain, eta ikusteko zelan doazen gauza. Egia zan apur bat erraro, Zarautzen klasifikazioa lortu den honetik, hombre, gure helburu behinena, aurreko denboraldiko helburu behinena, hirugarren mailara zilkatzi izan zen, edo igotzea. Eta ez garen ez lortu, honekin konformatu behar izan ginen, baino lehenengo momentutik kopako partidu honetan betxatzen, eta hori, udan zehar ere, bai lagunek, bai inguruko jendeak animatzen kopako partidu honetara, eta hori, taldea motibatuta, ilusioz beterik, eta hori, azkenengo partidutik. Egia esan, aurre denboraldia hasi zen momentutik, buru belarri egon gara partidu prestatzen, ia da txapelketako lehenengo jardunaldia jolastuta gola, eta horri ere bere zizuen garrantzi eman diogula, baino, bueno, aurre denboralditik ja partidu honetan pentsatzen egon ginen. Esan dizudana, guk bai entrenatzaileak, prestatzaile fisikoak, atezain, bueno, gauzen apurtu den maila teknikoan, ez gara kezkatu asko, ze beste erronka bat eduki dugu. Gatoz barriak, ezagutu behar dugu taldea, eta ideia berri batzuekin gatoz. Orduen hori aldatzeko gauzak edo pentsamenduan ibili gara. Eta, bueno, egia da orain ja aurrean dekozula, gauza pentsatzen duzu eta oso gauza polita da, eta erronka polita, eta, klubaren txako da, kriston bultzaka da, ezta? Nik uste dut taldea dagoela oso ondo, batez be, eurek horrelakoak direzelako, da oso talde istua, euren artean oso ondo eramaten dira, oso ondo konpetitzen dabe, eta, bueno, posik, Txolonekoa oso partidu zaila izan zen, nik uste dut jende askok, jendeari kostatuko jakola irabaztea, eta guk lortu genuen, eta golik hartu gabe, ezta? Orduan, bueno, alde horretatik oso posik, eta hori be bultzaka atxo bat da, erronka barriaren aurrean, ezta? Koparen erronkaren aurrean. Aurre denboralditik, etorri diren taldekidekin bat, ondo hasi gara, ilusioz beterik, baikortasuna ere nabaritzen da, lehenengo fase hau edo errege kopako lehenengo fase hau pasatu izateko, eta ondo ikusten dugu taldea. Egia esan, justu aurre denboraldia hasi baino aste bat lehenago entrenatzea saldatu genuela, baino, bueno, ondo posik eta ilusioz betea esan bezala. Niretzat egia esan aste honetan. Itxegin dugun eguna izen zen atxo, martitzenean, itxegin duen lehenengo honetaz, eta egia esan, jendea dago oso ilusionatuta, eta teko hori begibistan, baina, bueno, nik uste dut langileak direzela, eta imaginetan dut barrutik daroela hau guztia, eta zapatuan ikusiko dugu benetan, hori, zein den egia, eta zelako, harrera daukien honen erronka honen aurrean, ezta? Txipaldak eta hori zuk esaten duzuna, hasieratik egon da. Nik uste izugarrizko aukera dela, ez dugulako partidu profesional bat inoiz jolastu, eta lehenengo fase hau irabazita, jakinda lehenengo mailako talde bat etorri daitekela, partidu profesional baten aurrean egongo inatekela, eta horrek izugarrizko motivazioa dakar. Baina hori aurre denboralditik, genuen txipaldatuta, pasan urteko azken partiduari buelta eman da, eta
hori buru belarri asteburu honetako partiduari aurre egiteko. Bueno, nik uste dut ilusio handiaz. Ez dut asko nabaritu, bueno, bai gauz prestatzen, bai bueltarako bidaia ere, bueno, oportzuet horrek gauzak, eta karo, federakuntzatik datozen, oportzuet, exigentziak, aholkuak eta bar, gauz ikusten eta prestatzen, ez da? Zelaiarekiko be, bueno, aldaketak egon behar dira, eta nik uste dut horretan murgilduta dauzela. Eta lehen esan dizuan moduan, nik uste dut hau da oso erronka polita, honek dekon premioa itxela da, eta nik uste dut hortik aurrera ikusiko dugula, segurantzan lehenengo partidutik aurrera ikusiko dugula nolakoak direzen gauzak eta ze koloretakoak direzen. Bai, bueno, badekogu, zorionez nik urte asko daramatzatez futbolean, zorionez jokalari asko dekotez, bai, lehen zen bigarren mailan edo lehenengo refen, lehenengo mailan, leku ezberdinetan, eta, bueno, lortu dugu zehozer, esan aldoguna da hori, zehozer lortu dugu, badakigu oso talde sendoa dela, oso ondo konpetitzen da bela, ez direla oso ondo hasi, baina oso gorra izango da lehiaketa eta lehia. Eta batez be handicap handia dago, bueno, igual, agian guretzatez, badako gu zelai handi bat, baina eurek dekie zelai bat dela nukan baino handiagoa. Osea, bueno, ikusiko dugu zelan doazen gauzak, eta badakigu guk ondo egiten baditu gauzak, oso zail jarriko diegula euren zailkapena. Egia esan, bueno, justo duela astebete esan digutela zein izan den gure aurkaria eta ezin izan dugula ongi edo egunean analizatu, baino gauza gutxi daukagu, egia esan aste honetan zehar beraien jokatzeko ere ahultasunak eta euren indarguneak ere ikasiko ditugula, batez ere gaur, ostiral artean, bideoekin eta, baino informazio gutxi daukagu. Hango auzoa esan digute edo han jokatzea zaila dela, zelaia oso handia dela eta partidu gogorra eta fisikoki garrantzitsua izango dela. Bueno, zer ikusten dut, zer iritsi, hori esan da nik uste dut politaena izango zala jolastea, kopa jolasten den moduan, ezta? Partidu bakarrera. Horrela egin dute eta gut dekogun hor erronka gogorra da bueltan dekogula, eta ez da laizeko erreza. Baina, bueno, nik espero duten partidua da hemen, eurek zeo zer saiatuko dira ateratzen, jakin badakit dala talde bat saiatzen dala jolasten, eta ez dakigu zelan etorriko diren ona ikusita, buelta bat dagoela, Valladolidera joan bargarela, eta azkenean da apurtzuetana kaldera ikurra, ez dakigu zer den, gu saiatuko gara, apurtzuet egiten gauzena hobetzen, eta nik uste dut euredekin jarrerarekin, gure taldea dekon jarrerarekin, uste dut lortuko dugula aurrera egitea. Atarizu kontu, ez bakarrik klubaren txako, izango da, ekonomikoki batez be bultxada bat izango da, ez da, naiz eta pentsatu getxo dela, ez da kluba beratxa, gure multzoan dauz gu baino askoz aberatsagoak, baina bai klubaren txat eta batez be guretzat, ja entrenatzaien-txat, jokalarien-txat, kriston ilusioa da apurtzuet atxo komentatu genduna. Da erderaz esaten poner el colofón a la carrera de muchos de los que estamos aquí, que daroaguz urte asko konpetitzen futbolean, ez gara ikusi honetako batean inoiz ere ez, eta oso polita disfrutatzea, baina, karo, badakigu dekogun lan aurretik oso zaila izango dana. Barentzat, izugarrizko aukera dela deritzot, ia esan lehenengo mailako talde bat ona etortzea, izugarrizko ikusgarritasuna eman diezaiokelako taldeari, klubari batez ere. Horrekin bat, guretzat, bai jokalarientzat, entrenatzaileentzat eta klubeko partaide edo osatzen duten guztientzat,
izugarrizko aukera izan daitekeela. Bai, nik azken finean taldea, Getxoko klubean, ez dakit, 8-9 urte daramat, kadetetan sartu nintzen, aurretik ere urte bat ere jolastu nuen futbol 7, baina bueno, eta klub guztiari ordezkatzea izugarrizko ilusioa ematen dit, ze egia da ere euren beharra daugula, kriston ilusioa ematen dugu eurek gu animatzea, eta niretzat behintzat partida jolaztea 8 urte ondoren eta seniorretan txarto pasa lehenengo urtean adibidez, jaitsiera edo klasifikazioan beko postuetan egon ondoren, jakinda zer sentitzen den partidu honen aukera izatea oso garrantzitsua da guretzat.